lan aldia bukatu duzu, joaten zara segurantza sozialera, galdetzen duzu, bueno, a ber, zein da nire pensioa hemendik aurrera, eh? Eta haiek esaten dizute, bueno, a ber, begiratuko dugu, zein den gaur egunean Euskal Herrik, bueno, Espainiako estatuko jendearen bizi itxaropena. Eta horren arabera jartzen dizute zuri abia puntu bat pensio hori kobratzeko. Bederatzi milioi gutxi gora bera, hamarreraz dira heltzen, dira Espainiako estatuan dauden pensiodunak. Eta aldiz, lanean ari direnak 18 milioi dira. Horrek esan nahi du, momentu honetan 1,78 langile daudela lanean pentsiodun bakoitzeko. Proportzio txikia, ba, bueno, bermatzeko diru sarrera hori guztiak. Gaur egunean, Euskal Herrian, 40%ek 600 euroren azpitik daukate beren pensioa. Hori pensio duina da. Orain, etorri diren esperto horiek zer egin dute. Nola baitere, gobernuari aitzaki bat eman, aurretik ja erabakita dauzkaten, erabakiak aurrera eramateko. Pentsio sistema pribatua bultzatzeko, adibidez? Adibidez. 67 urtera arte ezin du lanean jarraitu. Orduan, 64-rekin, 5-rekin jubilatu egiten da. Bueno, ba, bere jubilazioa murriztu egingo zaio, 2, 3, 4 urteren arabera. Eta murrizketa importanteak izaten dira. Orain txen bertan esatatrago, 65 urtean jubilatu ordez, 72 edo jubilatzen bazara, urteko 7-8 galtzen duzu. Krisia etortzen ikusi ez duten espertoak, preferenteen asuntua organizatu zuten espertoak, hipoteken txantxillo batzuk, horregon diren txantxillo batzuk, asmatu zituzten espertoak, horiek dira momentu honetan prebizioak egiten ari direnak.